Hemen txinabil bilatzen, zeatik ez nahiz goratzen zena izun esan aia. Nogen, biluztasuna, gila. Bueno, behituko gaurko errezeta, nola dan gaurko errezetan izena. Hemen, iepa, hort. Badakizu izena idun esan horrek. Ze prestatuko deun gaurkoan. Gaur, oreina prestatuko deu, nogenekoakin. Galdetuko jo, txoixua nola esatean. Hemen behitukoet, utzingo deu eta galdetuko jo. Kaixo, bikote, ongi etorri. Danieraz, badakit Danieraz jarri zula izena, eta hemen txorixua behitzen neon, eta hemen txeagat, polse, txorixua, baltzen ekiten. Maime, ¿está, Markel? ¿Ikeres? Sí, esan. Me katxiz la mat. Bueno, irugarren diskak kaleratu berri dezu, guantxe labetik atea berri ja bero dago, eta bai, izena danesez jarri dezu, ez da? Bai, nik uste ohitura dela ja disko guztiei Danieraz jartzen diogula izena. Hone dauka Aben Zirkel izena. Ez da horrela oskatzen, baina, Aben Zirkel... Eta zen nahi dik esan? Zirkulu irekia. Zirkulu irekia. Esplikatzen du pixka bat, bizitza ikusten dugula zirkulu ireki bat bezala, eta leku berdin bat, momentu ezberdin batean, leku ezberdin bat izan daitekela. Claro, lekun bat, segun nola daun, aldatuitea ala, ez da? Aldoz. Bueno, eta koxinatzen zemuz, beha ikusiet, zuri guandik ez ikusi, zemuz moldatzen zeate. Erdipurdi. Erdipurdi, bueno, guantxe ikusiko dugu. Gaur ingo dugu, York ingo dugu, badakizue, dala danesez oreina, eta ingo dugu oreina gixatuta, lagungarri bezala konpota behar bat, eta gero patata gaztainakin. Ados? Earra. Ez da, ondo esan deten oreina, baina, bueno, guain saiatuko naiz berriro beto esaten. Guain txarte laguna. Bueno, lagunak, eta bikote, garatuko izuet pausuz pausu nundik noa ibiliko gehan. Azteko eta bin, hemen gixau bat ingo deu, oreinan zankarrakin. Eta baldak izue zankarra nungoa da, nungo zankarroia nungo pieza dan. Hankabola. Hankabola izatea, bai. Eta hankabola oso xamurra da, gainea gelatinosoa eta eharra gelditzea. Ingo deuna da, lehendabizi, pusketetanin, bai oreinan aragilea, bai tale tipulina, azenailua, porrua, eta eskai pixkatekin ardotan jarriko dugu, marinatzen. Gaur igual ez da beste denbora eukiko, baina pare bat ordu egotia komeni. Eta egun batetik beste usten badegoz gailuan ebai, balekua. Gero, ateatzen deu, aragila ateatzen dugu aurrena, aragila markatzen deu, gero, barazkik botatzitugu, pixka gorritu, eta ondoren, bertako jugok bota, eta behin, gixauta da honean, ingo deuna da. Aragik atea, barazkik eta birrindu, eta murrizten utzi, zagarrakin, erresil zagarrakin. Eta gero saltza hortan, berriro oreina sartuko deu, eta hori izangoa plater principala. Eta lagungarri bezala, esan duen bezala, bi gauza ingoitugu. Bat, hemen dakaun konpotatxua. Zeingo deu, zagarra zuritu, mamila atea laukitxotan, azukretan karamelizatu pixkat, ondoren pasak bota, aran pasak eta maz pasak, eta geho goxatzeko ardo beltza, kanela, limoian azala, eta ur pixkat. Murrizten utziko deu, eta konpotatxo ingo deu, lagungarri jartzeko ondon. Eta hoi gutxi balit, patata gaztainakin ebai prestatuko deu. Patata berdin ingo deu. Zer gatik atatzen zeizu parra huria? Zaila. Zaila? Errezi, konpota ez alde zuen sekula inote. Eta gixego bat ere. Aiama, bueno, tortilla patata ingo deurrena. Hemen ingo deuna da, patatakin, patata bola bairezi batzuk ingo ditugu. Patata egosiko deu, zagarra bezala ingo deu, zuritu, laukitxotan, uretan egosi, iragatzi, eta gero patata horiet barruan, ingo deuna da, gaztaina ja hemen egosita daukaula, gaztainakin, arrautzakin, eta txitxirio irinekin elkartu, eta hori masatxo bat ingo deu. Bolatxo batzuk ateako ditugu, prejituko ditugu, eta bolatxo gero lagungarri jarriko ditugu. Ados? Hori erraz, ez da, Ez? Bekatxiz da, ma. Bueno, patata zuritzen da laukitxoak egiten erraz, ez da? Espero. Hori nik espero, bai, bale. Eta zuik, zagarra, bale? Eta hola jartitugu bi urratza martxan,
bai patatak egosten, bai konpota martxan azukrekin, eta ni hasiko naiz marina guaiten, bale? Venga, heldu, zuri gailuakin hobeto zurituko zue? Arki horrekin. Hori bai, ez da? Venga, bazuen kontu hori, eta nik esan bezala, oreina moztukoet, hemen aurrena bol baten jarriko deudena marinatzen, eta urrengo urratza pregitzen hasiko gea. Bueno, ekarri, zen nobeda ekarritu zu, azteko eta behin, han etorri da honea, ez da? Aurreko nogenekoak egon zian hemen, eta guain zu berriro bueltatu zea, ez da, taldera. Bai. Egi esan, izan da urte bete pasau da ja, ez? Urte eta piko, Holako zen, buelta bai. honitzenetik. Eta izan da urte bat pixkat eromenez jositako urtea esango dugu. Bueno, niretzako gauza pilo bat berrik, baina, bueno, abentura super interesgarri niretzako ere bai, eta pilo bat egin naiz disfrutatzen. Así que, a tope. Ados. Eta urte hauetan nola ibili zea? Beste talde batean, talde gabe edo... Ba, ikasten. Ikasten. Eta, bai, mediku ikasketak eta initun Oviedoa junitzan mirra preparatzea. Ondo. Residentzia inun, bukatu nun, eta hemen txegare. Eta vuelta martxatzea. Eta vuelta. Ona. Bueno, zer topatuko deu diska berrian? Zer topatuko deu? Zer nobedade? Jo, nik uste dela, atreitzen ez esatea dela, orain hartien dugun diskorik onena. Vale. Piskat klitxe izaten da, normalen artista guztik izate dute azkeneko diskoa dela hoena. Azkeneko kosetxa bezala beti ardogilentzako, ez da? Hoi da. Vale. Nik uste dela, bai, ezakit, lehenengo aldia da indegula lan produktorekin, gutaz aparte, kontatu dugu, 3 produktore ezberdinekin, eta eman diote beste kolore bat diskoari, eta ezakit oso gustora gatu gara, generalen. Vale, orduan ez, bai, profesionalekin dezu benetan, eta guztua gehatu zate erantzunakin orduan, ez da? Bai, oso. Vale. Eta zenbat abesti topatuko ditugu diska berrian, eta ze desberdintasun aurreko disketatik? 10 Bai. Ez? 7 abesti berri, horietako 3 ja kalen dauzkegu eta ezagutzen ditugu, eta gero ja diskan atea diedanak batea. Eta nik uste berritasunak aurreko diskokin, batez ere, Markelek esan duen bezala, nola ekoizle desberdinekin eta lan indeun, nik uste bai soinuan eta bai gure intentzioan ere hor aldaketatxo bate ondala, eta nik uste hor aurrera pauso bat eman deula. Estiloa mantenduko duzu, ez da? Bueno, pixkat eklektikoa da diskoa, eta bai biltzen dela estilo ezberdinetan barrena, eta ez ditugu muga jarri, ne ustez, ez dugu esan, egingo dugu abesti bat, ez... Gaina gaur egungo musikeroak ez zaizu gustatzen estilo batzutan sartzia, ez da? Ja, bai. Eta pixka libre zoazte, ez da? Aldaketa ondo dago, ez? Nik uste hor abenturatzea eta ondo da, hola. Bai. Dudi gabe. Vale, hor ze musuazte, Bueno, zuritu ondo, ezue, moztu hori barri bai dugu? laukitanin, bihotzak Vale. endu jok eta laukitanin, eta Perfecto. patatak bai laukitan ingo zuen. Laukitan. Bai, nahazu patatak jartzeko Txikitxoak ontzitxo bat edo. jarri dut. Bai, horiek egozingo dira, eta gero birrindu ingoitugu, txikitxo egiten maizu errexego egozingo Vale. dira, egia esan. Jarriko etena da martxan hemen, sartai bat, konpota jartzeko, muy igual apikoan ingo dugu. Konpotantzako hemen, vale? Eta patata egosteko bai beste bat, igual alderantziz. Hemen patata egoziko dugu, eta hemen konpota jarriko dugu martxan. Ingo etena da patatantzako ura jarri, eta patata hoiei, ingo zutena da ura pasare bai, txukunago gelditzeko. Emanazu bi patata horiek. Bai. Guain hori sakarren ziragota bera, Oso ondo. organikoa. Hemen pasako jo papela pixkat. Vale. Eta, hau pixkat hobeto errepasatu behar diazu, Ja. Ez dakit motadu nadan patata hau, labanakin pixkat errepasatu, vale? Pixka dalmata. Oso ondo. Bueno, bago atxerrek etxarraka hemen, Eta aldaketak aldaketak gehiagi itia ez alda arriskutsua, edo nola ikusten dezu ezuek? Bueno, ez Edo dakit, beharrezkoa aldi berian bai. ez dakit noiz baiten aldaketa gehiegi egiten dien, ez dakit. Nik uste dut ondo dagoela atzea biratzen dezunean eta esaten dezunean, lehenengo diskora biratzen dezunean, eta esaten dezunean aurre nuke hola ingo, hori seinale hona da. Claro, da evoluzio bat dagoela, Hori ez da. da? Eta esan nahi du, ez dakit zerbait atera dezula bide horretatik, eta ez dakit. Nire ustez aldaketa ez dia beti gehiagizkoak aldaketak. Ados. Bueno, eta taldeko beste nobedadeikan edo zeo ze topatuko deuna dizkan, ez dakit sartu ezuen beste instrumentuen bat, o beste historien bat, edo... Nik uste beste diskoekin igual bereiztasun handiena da, bat igual, orain arte hain presentezio genuen ukelelea alde batera pasadala, Vale. eta presentzia gehiago daukate atmosferek, eta
gitarrak... Atmosfera esaten zunean, atmosfera esaten zunean ni orbitara joten naiz. Zer di atmosferek? Ez, sintetizadoreak, edo pixka bat... Ez ni pasteleruan hau, eta zukalda bila, eta atmosfera itzeiteak, eta etzegia, ni area joten nahi, estratosferia. Egia esan, ez dakit, ere, batez ere nik uste bai, notatzen dela diferentzia, ahotxean egin dugu lanketa, ez, ane? Osa, azkenen... Bai, nik uste, leheno esan deun horrekin pixkat, ondala aldaketa, bai, gure intentzioan eta nik uste aurreko diskotan abesten genitula abesti guztik antzeko, gure intentzionalidadea antzeko azala danatan, eta oain gontan nik uste dut abesti batetik bestea aldaketa handie daula intentzio horretan, ez? Segun zer esan nahi dezun, pues, nola esaten dezun horri garrantzia emanez bezala. Nik uste hori aurreko dan igual ez deula inain beste, ez? Hontan igual pixkat horri garrantzia gehiago eman diogula. Asko iten du, hori produktore bat ukitzeak asko iten du, hortan, Azkenen, bera zentratzen delako gauz askotan zu ezin zeana zentratu, edo zuk ez dituzunak hain argi ikusten. Ba, eta nola jende askokin ibiltzen dian, bazkenean lagundu ditu izue, eta baki igual zuen ikutua, o zuen izagutu, eta nondik noa ebiliko zaten. Bainare, eta zezan bihar nizuen. Kolaborazioak eta ere bai eukitu zuen, aurrekotan bezala, edo... Bai, izan dugu, bueno, berriro la modako lagunak, azkenen produktoreetako bat, Nacho, la modako gitarrista zenez, atera zan, ezakit, horla suertatu zan, eta David abeslaria etorri zan euskaraz abestera gurekin estudiora, abesti baten. Eta gero beste kolaborazioak, beste abesti baten, Peio Armendariz Donostiarrak kolaboratu du gurekin. Ona, eta behaiekin ebai goltza gainetan ibiliko dia zuekin, edo aldan neurrin, edo hori guandikan ezin da kontatu. Bueno, saiatuko gara. Hombre, izango zan guretzako ere bai. Alden kristona, jo, guretzako zuzeneko opari bada. Ordu, zuzenekoan nindezakegun festa gehiena gutxi da. Bueno, hori, organikoa bota da, Markel. Hemen azukria bota dana este botako, hau nahiko. Eta botako zuena da, sagarra honea, jarriko dugu esaten azukretan, eta patatak bertara. Eta jarriko ditu gure bai egosten. Perfecto. Vale? Vale. Venga, oso ondo, nahi falta zaitena da hemen. Eskaila bota, porrua bota, eta ardua botatzia. Vale, bago atxerrek itxarraka. Bueno, eta diska hau prestatzen. Noiz hasi zinaten, zenba denbora eman dizue? Bete pillo bat. Esango nuke, bi urte ere bai, igual eman degula. Igual lehenengo abestitik. Plazaratu arte. Bai. Alexek lehenengo alizekarri zunean lehenengo abestiaz, noiz izan zen, ez dakit. Haren dela bi urte edo horrela. Ez dakit. Gero egon zan hor, momentu klabe bat izan zala, iazko udaran junginela egon batzuk pasatzea muzkira, hango etxe batea gu bakarrik, eta basa genitunan egun batzuk... Sormena egon zan. Sormena lantzen. Izan zala pixka eta aventura, bai. Bai, esan bai. Eta sormeneako ze ardo asko, ardo gabe, o nola izan zan hori? Garagardon bat obeste. Garagardon bat obeste. Bueno, pixka berri izatea. Izateu, ez da laona, baino laguntzeu. Ba, laguntze, pixka laguntze. Bueno, esan dakua, hementxe, martxan dakau, marinatua, patatak egosten jarriko ditugu, hementxe, hau karamelizatzen, eta behin karamelua bere xarma hartzen dunean, orduan ja hasiko gea urrengo osagaiak botatzen. Bueno, hau piztuko ditut, eta guen jungo gea bikote erreportai bat ikuste. Ondo irutzen zaizue? Ondo. Ba, Imanol Arategira jungo gea, eta bertan piper beti egin dizkue. Oazin ikustea. Haupa Joseba eta konpainia. Ainara eta Nekanegea eta gaurko honetan altzako bersolari txirritakalean aurkitzen den Imanol Arategia aurkeztuko dizuegu. Imanol Arategia berez 1976 urtean sortu zen. Imanol eta Mari Jose, senar maztiak gure osabai zebak zianak. Haie jubilatu dianean, noan dela 5 urte, 2018 guk hartu genuen, aizpata bilo, baina lehenuo hemen egon ginen lanian. Behaie keakutsi ziguen hogei bidea. Bere esten gaituna, kalidadeko produktua ebitzet degula, produktua asko eta asko bertan landutakoa diala, ganaduare bai inguruko baserritakoa dela, bai beia, txekorrak, arkumeak, eta gero urdai azpiko egosia bertan iten degula, txoizua, txistorra, hamburguesa, saltxitxa guzti hori, sukaldatutako platerak ere bai,
Gure produkto izarra askogatikan izango litzake Urdai Azpiko goxia. Etxera emateko produktotan lantzen deguna izaten da ere bai, piperbeteak, albondigak, eta holako gauzak, lasainak, kaneloiak. Kontutan hartuko litzakena eta jendeak igual eskertuko lukena ere bai, iten den guztia iteula kopuru txikitan, zenbat eta inberriagoa izan, igual hobeto dalako. Behin arategia ikusita geho, orain piperbete batzuk ingoitu nekanek, arakillanak, eta behakin utziko zaituet. Bueno, Ainarak esan duen bezala, hain prestatuko ditu piperra karakiz betiet. Aurren egingo deuna da izangoa bexamela prestatuko deu, etako deu mantekila, irina eta oleioa. Bueno, piperbetiak iteko modu desberdin asko ongoia, baina guk hemen izebak itezun modun jarritu deu sukaldatzen. Dena nastuta dau, nia behotuta eukitzet, zeola bexamela askoz lehendu harintza, loditza. Gio harakila prejituko deu, eta gio bexamelakin dena nastuta jartzeko. Guk oste deun txekorra da, eta bez freski, ondarribiko baserri batekoa da. Guk hemen ite deuna bakalauan eta harakilana dia, baina harakilanak arrakasta pixka gaixoa dake, ez dakit, zati izan baino desente saltzea bai, jendea gustatzen zaizke. Eta komeni ez dago solo dile izatia, ze geho hemen pixka gehiago loditu ingotzaigu, geho berbalima deba berresne gehiago betako jau. Eta bain, dena naztu. Azkenian plater sukaldatuk, geho eta gehiago saltzea, jendiak o denbora ez dakalako, o denbora ukin nahi ez dulako, sukaldatzeko, orduan ere xaua da etortzezea hartzezu, eta etxamatezu berotu eta jan. Eta horretik interesatzea gure bai, produktu honak ibiltzia eta jendia guztagatzia ite den lanakin. Eta gure bai, nahi gustatzen zait piperrak pasatzea pixka epaeran, hori joakin pixka prejitu zapore hori hartzeko. Hain beten goitu. Nahi errexena hola esite zaitu. Neurri jartzeko, asko bete gau, nioitxita gatziola. Eta listo, horrexe izango liake piperbeteak harakillakin. Bueno, hauxe da dena, espero gustatu izana, ikusi izan guztia eta ite deun lan guztia. Eta hoi, nire zuenean Imanol Arategian, hemen altzan, zuen zaiongo gala, nire zuen arte. Eskerrik asko, agur! Aupa Ainara eta aupa Nekane, ze Arategi mitikoa dakazuen, eta piperbete horiek ze itxura, Eta txinindakoa bezala, gutxi, eskugin beteta, eharra bexamelakin, eta piperra pasata. Ona, tokia. Bueno, besarka handi bat bikote, eta hortan jarraitu jendiei ondo likatzen, da gu gurian jarraituko dugu. Hemen txe, goxatu arazten. Bueno, lehen da biziko eta behin, inbiar deuna da hemen, jarraitu gaztain hauek txikitzen, bale? Bale, gaztain hauek txikituko ditugu, gero inbiar ditugu naztu pure patatakin, agarrautza eta txitxiroekin, bale? Bolatxo egiteko. Baina ingo dezu, aldezun gehiena pikau dena, bale? Zeitezu parre. Zena zu, raiadore bat edo... Nerviosa jartzen nahi, zaber gaizki maraten. Ondo. Ez, earki ingo zu, lasai. Bale, eta ik, nola, zagarrak ondo kudeatu eken, zagarra unik berdiak gero gixagoa motateko eta zuritu jak, bale? Eta hoi zuritzeken nian, hemen, mazpaxak holaxe botako ditugu. Baina aran hauek lautan edo lai, bale? Perfecto, oso, no? Venga, oire kontu, lanak banatuta, nik hasiko naizen bendik aragila ateatzen da pregitzen, eta mingaina ematen jarraitu behar dio, badoz? Perfecto. Venga, bikote. Bueno, Markel, eta ze suposatzeik anerenen itzulerak taldiantzako? Esango nuke dela ilusio haize bola berri bat, eta ez dakit, azkenen proiektu bat baten zaudenan eta luze joten denean, gora berako kitze ditu, eta aneren buelta izan zen haize fresko, ez dela txute bat hori da. Kiston txutea, eta ez dakit beretzatze izan zen, baina... Eta zuretzako? Ba, niretzako, derrepente berriro, bueno, ez berriro, ze ja berriro buelta hona izan hontan, taldea ez da zanan berdinen niretzako. Eta izan da... Hasi aldatu da, zei topatu bezu bertan?
Ba... Ile gutxio kopetian, hoi azteko. Hoi pixkat? Eta gero ere bai, lana iteko erritmo frenetiko hori hauek jazerela hor sartuta torbellino horretan atope eta gogopilo batekin, eta kapazidade batekin hori dana aguantatzeko kristona, eta ni sartzen naiz hor derrepente mundu berri hortan, eta oaindik oitzen. Ja. Eta bai, ikusi esuna, bai. Jendia biziletan jarraitzeu biltzen, da zu pelotoia harrapatezu eta pelotoia ja toa letxez igual, Hoi da, eta guen jarraitu, klaro. Harrapata pasa indituzu orduan. Bueno, hanka honaitu. Ondo. Joseba, hau txiki hola edo... Oso ondo, bai, oso txiki. Geota txiki jo beto, zeatik hola, algen duen birrindu dena, edo nina joet pure patata mantendu, eta gero puxketa hori topatzia bolitan barruan, bale? Bai, hola oso ondo. Ni hemen jugunek hauek botatzen. Bale, eta orduan, etapa berriei ilusio berri jakin da hobiakin heldu diozu, ezta? Hombre, nik uste ilusioa badaukeula eta hori oso importantea dela proiektu berri bat iten dezunen aurrea emateko ze askotan, gertau daike proiektu horrek eraman dizun lan guzti horrek ja pixkat erretzea, ja nekatuta bukatzea eta gero hori disfrutatzeko indarrik ez zeukitzea. Nik uste bukau deula gogokin eta oain proiektu horri aurpegi emanez, ilusio pilo batekin. Así que... Ona, eta bueno, diska atea berri dezue, eta nundik noa ibiliko zaten, lotuta dazkazue ekitaldiak o historiak? Bai, baten bat baina uste ja dena salduta daukagula, baina bueno, lehenengo asteburu hontan justo joko dugu La Modako lagunek gonbidatu gaituzte beraiekin abesti bat abestera. Ze ona. Bilbon, eta ondoren gure diska aurkezpena hasten da 17an, azarok 17 ostirala joko dugu zentralaretoan Iruñan. Vale. Gero urrengo gunean 18an Gasteizen, Jimila zaretoan. Ope. Eta urrengo asteburuan Bilbon ostirala 24. Eta gero azkena, Euskadin azkena abenduak 30 daban. Ona. Osa hemen txetonostien. Ze ona, ez da, diskatea eta olako itzulerakin hastia, ez da, leku potentetan, holtza eharretan, eta gero esan dezu, oiek hemen, kanporare bai basoazte? Bai, bueno, ari gera prestatzen biratxo bat? Biratxo txiki bat estatu mailakoa, eta egia esan ilusion egiten digu azkenen estatuan harrera ezberdina delako, ez da jende gehienak ez daiki euskeraz, jende gehienak ez daitu ezagutzen, orduan da bizipen bat guztiz ezberdina hemengoarekin alderatuz, eta Atera zeate, aurreko tane bai atea zeate eta ze somatzen dezu estatu, hemen Euskal Herritik kanpo estatu maila jote zeatenian? Jo, egia esan, bastante gertutasuna, maitasuna bezala, jendea gerturatzen da, kontzertu eta gero, jende asko dago diasporan egon goliz bezala, bueno, diasporan, estatuan, baina hemengo jendea, eta falta motatzen du agian, ez dakit, norbait euskara zabestea, eta gaina gu saiatzen gara sortzen atmosfera oso gertukoa, eta jendeak asko eskertzen du. Ona, eta hori heldu da azkenean, ez da, sentitzia jendia, engustoa, kontzertu beharra eman, eta feedback hori jasotzia, ez da, jendiana, ez da? Jo, gaina, jendea etortzen da, derrepente esate igute, etorri naiz, Madriden jodeunen, ez? Etorri naiz Toledotik zuek ikustea. Eta gu baina, zeatik Toledoko batek daki, ez? Nogenek existitzen dola eta entzuten gaitula, eta etortzen dela Madridea gu ikustea, eta horrek kristan ilusio egiten digu. Eta uste baino jarraitza gehiago dazkazue orduan estatu mailan? Bueno, uste dituzuenak, baina uste zen utenak baino gehiago. Ez dakigu, azkenen bisibilidade hori zaila da. Askotan, ez goazelako askotan estatura, bueno, iten dugu, bira hontan saiatuko gara gehiago jotzen bigarren hirietan edo hiri txikiagoetan. Azkenen beti jun izan geha Bartzelonara, Madriera eta horrelako hiri honditara. Baina bira hau saiatu dugu antolatzen beste modu batera, hori, elkartzeko beste hiri batutakin jendearekin. Ona. Bueno, hemen, hau da xamurtasun eharra hartzen, aurrenen golpia eman di jau, pixka gehiago utziko deu, eta ondoren ja, barazkikin jungo naiz. Ingotena da, belarra hoi ja zaporen mordo bat eman duela, bertatik enduko ditugu, hola gero birrintzeko garaian ez ditugu parian eukiko. Bale, haure kanpora,
Bueno, ikusi zu hemen zein etorri dan da zein ez, nola moitxeun labana Etxeko lanak inda, Claro, lanak inda. beak erresa iten nota. Ai, lama. Bueno, hemen inberdeuna da, konpotantzako, bale, hau txikitu duzu, guain da momentua, botako deuna bertara kanela, botako ditugu pasak, eta baitare botako dugu ardua, eta ura, guango zestio botako. Eskatzen juten bada, jungo naiz botatzen, bale? Zatik, guain botatzen bada, askotan gelditzea igual sagarrak ur gehiago botatzeula, o gutxi botatzeula, eta ordun ura botatzen bai eta gero egoten bazea zai, ur hori murriztu arte, batzutan desein ite zaigu sagarra. Ordun, ikusten badeu, geho, sagarra pixka gorra balin badao, ordun bai botako jo ur pixka gehiago behar bau. Hemen, falta zaiguna da, ja, horraia horiak azula, moztu, hiru xerra azalanak, eta baita ere botako jo azarra gainia. Vale, hori listo, zua pixka getxingo deu. Vale, bi, horrelaxe, eta patata haure, laiztean ni uste birrintzeko dakaula, sardezka sartuko jota behar bigundu dian, oso ondo, vale, hau pixka gehiago falta zaio, oso ondo, ezin hobe, eta bueno, Durangoko azoka, hain potente dana, ikusiko zaituztegu bertan? Bai, animo aurten. Nola ez da dizka berriakin, Gaina, lehenengo aldiz gure postu... Lagunduan nahi nabe, bukatzen dago pixkanaka, venga, bilen artean. Bai, moztu india, lehenengo aldia esan dek ez da? Barkatu, bai, lehenengo aldia da gure postu propio aukiko duguna, bueno, balaunkako lagunekin batera, baina azkenean postu oso bat guretzako, eta ez dakit, aukera ematen digu ere bai, gu egoteko hor egun osoan zehar, gerturatzen den jende guztiarekin, eta azkenan, egina izan duguna disko honekin da, oraindik ez dugu formatu fisikoa atera, ez dugu salgai jarri oraindik, nahi dugulako jendeari oparitu, azkenean jendeak entzun dezala nahi baldin badu, bai zuzenekoetan eta baita Spotifyen ere, eta gero, erabakitzen badu gustatu zaiola eta nahi baldin badu gurekin komentatu eta nahi baldin badu guregatik apostu egin, etor daia eta eros dezala. Ze ona. Azkenean, irutzen zaigu konsumitzeko forma egokia eta gertutasuna lortzeko azkenen zure zalegoarekin. Ona. Aurren gortia ordundak asuna postuan, ze txitxare dazkazue, haber azokan segertatukoa, zein urbildukoa, nola izangoan historia? Gogoa bai, gaina, nien aiz, bueno bai, ia zeon ginen Durangoko azokan irurok ale ismarkeletani, baina gieda ez gendukela disko berririk eta ez erre, eta bueno, ordun ondo dago, baina aurten daukeun ilusio hori izango da niretzako behintzat berrie eta seguro kriston esperientzia. Ona. Bueno, bagoaz hemen aurraka, txerreke txarrakatenakin. Esan deun bezala, patatai minutu gelditzen zaio, gero iragatziko deu. Bueno, gero ez, oantxe iragatziko deu. Ni uste ja minutu behitzeiten egian bitartian pasadala, ikusiko deu patata behitu, haber nola daun, Behitu, sardezkakin, ondo. Biguina dakau, ingotena da iragatzi, utzi pixkat, ura ondo ateatzen, gero ja birrinduko deu, bale, behitu konpotatxua, hain zaila esan hori zeitxura hartzen egia eta errezin dezue, Bale, nik ez tetemengo ez errein, bakarri bota. Venga, eta honi, bi buelta emango eski jau, bale, bueno, alko zan pixka gehiago osatu barazkik, baina, bueno, izu telebistan batzutan gauza tite inberdiala, eta ingo deuna da bertan, bota, bertako gelditu man ardua, bortako deu salda, itxi, eta egosten utziko deu. 20 minutuan listo egongo, Oreina nahiko xamurra da, eta segituan gelditzea goxo-goxua. Bakizu gaina bakizuela abesti bat, oreina deitzen dana, ez da? Bai, aprobetxatu behar nuen, zuk ez bazen esaten, nik promo bai marrun, eta aprobetxatu behar nuen, disko berri honetan, gure bigarren singela atera daguna, orein izena dauka, singelak, eta, bai, hori kasualidade polita. Bai, kasualidade polita. Eta orein, ojor, deitzen da. Abestik printzipioz euskeraz. Vale. Bueno, hemen, listo dakao. Esan dakoa, hau martxan, honei behitu neko ur botadu behar, eta hor dakao goxatzen ardua eta ez dio botako ur gehiago, esan duen bezala gero arte. Eta bitartian jungo gea, gorde tabernara, eta ikusiko zue. Hola, murrexita prestatu dugu, Earra, guazen ikustea. Apa, Joseba, egunon. Bueno, mengabiz ja berriz, da, bueno, eskerrik asko beste baten etortxegatik.
hemen gaude Gorde tabernan, da, bueno, hemen alde sarreko jardin eskalean gabiz, da, bueno, da gaur erakutsiko dizuegu, ea gure pintxo berria da pikantoia dana, da, bueno, ea gustatzen zaizuen. Azteko egiten dugu laktonesa bat aguakatekua, da erabiltzen duri aguakatea, esnia, olia purbet, da gatsa. Bueno, ba, duela hilabete pare bat, egon ginen hitz egiten beste lagun bategaz Mexikokoa dana. Galdetu genion, ea zer egin algenuen zeo zer eskaintza pikantia izateko. Da berak hitz egin zigun Jaliscoko tortas ahogadas buruz. Da hori gure moduan egin genuen, da hauze agertu zen. Eta ikusten duzuen bezala, hemen Gorde tabernan saiatzen gara hemen etxean dana prestatzen. Da gero ere prestatzen dugu gure tipula enkurtida, azukera edo espinapur bategaz. Guk hemen Gorde tabernatik lortu nahi duguna da giro ona izatea. Hau da, askotan jendia bakarka edo binak atortzen denean, gustatzen zaigu jendia familia giroan da hori da denok ezagunak izatea. Musikarekin, rock and rolla, punk, soul, da gero beste batzuetan, pizkat hori, musika con un poquito de movimiento. Da jendia ondo egoteko, da giro ona egoteko. Da gero egiten dugu gure saltza pikantia. Direz tomatiak, baratxuriak, da habaneroak. Hauek eskatzen dizkigute Gernikatik, eta Mikel Barrinkale kalean dagoen kantina mexikanakoak eskatzen dizkigute. Bueno, ja gure saltza kolore hon hartu du, así que birrinduko dugu dana ondo, gure saltza ja bukatzeko. Da gero, hogei zati bat, da gure haragia. Haragia prestatzen duguna, pulled pork egiten dugu, da gero gure saltza pikantiagaz nahazten dugu dana batera. Bueno, ja daukagu ja dana prest, eta hasiko gara montaiarekin. Pikantoiaren kuriositate bat handiena izaldike, da saltza pikantia kanpoti dijoala, ez barrutik. Da, hola sedana estaltzen dugu, da pikantia hori, kanpotik doia. Bueno, Josea, eskerrik asko zegoen bigarren bizitagatik, da, bueno, Gorde tabernaren partez, eskerrak emaneko nizueke, hemen etortxeagatik, da, bueno, badakizu zein den zure etxea, da nahi duzuenean, etorri altzario gure pikantoia daztatxera, da hori, da Gorde tabernaren taldearen partez, eskerrik asko, da horren arte, ni esker. Ai, ama, ze invento, pulled pork hori, eta hamburguesatxo hortan da gainetik pikante hori botata, ez nekin nundik harrapatu, baina txikitsua danez igual osoikan jango genuen, ez da? Alegin egingo genuen. Bueno, lagunak, besarka behar bat, eta egia esan, pasatuko gea aldeun neurrin, hoize daztatzea, eta aldunak pasatzea goxatuko gauta. Bueno, besarka da hondi bat, eta gurian jarraituko dugu. Hemen txe, behitu, nola murrizten nahi zaigun, eta ze itxura hartzen nahi dan gure konpotatxua. Beitu, ane, hemen gauzatxo bat ingozu. Konpota hontan, dakau, kanelatxuak, eta limoitxuak. Harrapatu behar dituzu eta kanporatea, bale? Hau zure kontu. Hemen jarriko izut, eta hemen txe. Zuk, hause birrindu, dena naztu, arrautza txitxiro irina, kastainakin, gaztainak, beitu. Azinen esan de birrinduko duna, gero pusketa ingo. Ingozuna da, erdila bota eta erdila birrinduko zu patatakin. Eta gero botako zu arrautza txitxirinia eta falta zaizun gaztainak, bale? Eta gero bolatxua prestatuko ditu. Beitu lagunak, ze konpota, Itxura jarra. Itxura jarra, eta zaporria hobia. Venga, hoi martxan, eta hemen dakauna, listo dakau, gixatuta, ingotena da. Haragi jatea, dena birrindu, iragatzi, berriro jarri zutan, eta martxan jarriko dugu. Bueno, zuek, zein izan da zuen kontzertuik bereziena, oso-osola berezia indezuena? Bueno, azkeneko asteburu hontan, ez? Bai? Bastante berezi. Zertan ibilizate ba? Ibili gara, atera genuen diskoa eta gure internet joazen jendea alik eta gertuen eukitzea. Bai? Orduan, jungera Euskal Hiriburu ezberdinetatik kontzertuak ematen leku ezoikoetan. Bai? Eta orduan, izan da pasada bat, azkenen egon gehalako jendearen sorpresak ematen leku ezberdinetan. Nondik no ibilizate, zer leku ezberdinetan, a ber, nola izan da historia? Jo, uste izan dira 700 kilometro ninduguna kotxez. Katxila, ma. Bai. Minimo. Basta batzuk eman dituzu, Bai.
Oendik nekea baukagu gainean, baina Kostako zaigu. Bai, buelta bat. Rekuperatzea. Baina leku berezitan, zer leku berezi, zer dia leku horiek? 3 eta 2, ezta? 3 eta 2. Ezin hobe. Egon geha, bueno, Donosti egon geha bai, Bilboa egon geha, Biarritz aldetik egon geha ere bai, ezakit izan da... Eta bertako txoko desberdin eta arrarotan esango dugu. Osea, txoko harrapatu ditugu eta ala, hortxe. Eta jun, txokuen, Jun ta kotxetik jo. atea eta jo. Hoi da, Halaxe hain, Bilboko metroan ebai egon ginen, guretzako Bai. pasada, hori kriston pasada izan zen. Bastante divertigarria izan zen. Gainera zuek garrantzia handia emate zue jarraitzaileekin harreman estu hori okitzia, ezta? Bai, nik uste beti saiatze gehala gauza bereziak antolatzen, gauza berezikiten entzuleekin harreman estu hori mantentzeko, ez bakarrik zuzeneko bat, ez publiko eta estenatoki horrekin. Beti zerbait pixkat gertukoa eta berezigoa, eta nik uste guk eramate deula hortiko lazati goxona, eta guk jute gela pozpozik etxea, eta gero, ona. entzulek, espero dut baita. Eta behaiek, bai, hombre, Bai, eskalek bai. Antoian jarri, eta errepente nogen martxan, da errepente martxan, o dantzan, o nahi gaine sorpresan gainea, ezin hobe, ezta? Hori da. Eta, zezan behar nizuen, hor gainea esatezuna, beti holtza baten gainean zaudenian, ematezu zuan zaudela, bestek ez dakizu, baina hor elkarrekin zaude, ezta? Hoi da. Elkarrekin zaudete. Parez pare. Parez Bai. pare. Gaina guri pilo gustatzen zaigu, inkluso estenatoki gainene bai hartzea, bai gure arteko goixotasuna sentitzea eta jendearen goixotasun hori. Ez dakit, ez dadila egon distantzi hori bezala, ez? Baina ez denei izan hemen, ez denei txafau historia, baina nun geha pixkatzeago. Notatzea alda Naparruan zauden Gipuzkoan, Araban, Bizkaian, segun nola dagoen holtza azpila. A ber, Igual provintziaz provintzia ez hainbeste, ez? Herrik Baina- dira gehiago igual, herrik, Herritik irira bai. bai, nik... Herri berezi batzu daude oso kaineruak dianak. Jo, Bai, badare, Eh? notatzen, oso harrera hona daukagu azpeitin, ez dakit zeati? Azpeitile, Bai. azpeitile. Ez que azpeitile ze harra da, Hor ne? garrotia, zi, Ah, eurre. Azpeitin bai, Bai, txukun, txukun. Ze ona. Vale, orduan azpeiti izango zen zuen lekutako polit bat, ezta? Jarraitzaileak Bai, hor kutxune da. topera jartzen diana. Kutxune da. Bai, Kutxunetako bat. Bai, egia esan bai. Eta kanpoa, atzerria jute zaten nian, o atzerria ez dakit, baina behintzat estatu mailan ibiltzen zaten nian, o Katalunian, o Hegoaldian, o ze sentitzen dezue. Ez dakit, nik Madriden behintzat beti oso harrera ona sentituet. Katalunian eba judaran jodeunen, jodeula hola herri txiki batzutan eta baita jendea oso ondo. Eske beti oso maitatuta bezala sentitzen gara hemendik kanpo eta jo hori zaila da. Bai, osea, jun gu beti bildurrez jute gara pixka, eta abertze publiko, abertze harrera, abertze... Eta orokorren oso ondo. Erantzuna ona. Gero, horrazko notatzen da igual adibidez giruak elagundin, berdu, igual hotza bago, igual zaude gune itxi baten edo barruan o areto handi baten. Baina kalian zaudeten ere bai, batzutan gertatzea bat, emete kiston eurilla, txingorra, o ez dakizea, aizia, baina jende hor jarraitzen. Baina, hoi da, momentu honetan... Oiek ona dira, bai, benetako gelditzen jendea- dira, hori, egitu, hori, eguero hori, daude, hori, ezta? hori. Goatzen naiz, bueno, zure herri ondoan hori joan eman genuen kontzertu bat, Bai. eta kasi estenatokia gaina erori zitzegon, egiten zuen egura ditxarrekin, eta jendea bat zegoen hor animoso, eta hor zegoen dena ematen, jota, guretzako hori da, azkenen, deporte de riesgo bihurtzen denean gure kontzertu bat ikustea, kriston... Claro. kriston da. Ona. Bueno, hau, birrindu dut. Nola Hoxe. zoazte? Hor botaia txitxiren irina, arrautza, eta gainuntzeko gaztainak, eta bolatxo egiten hasiko ga. Kenduko izu eta horrendik hau kanpora, hau ere, bai? Hoi txaldu aurrean bihatza sartu baino lehenu, Ah, vale, Hobena bihatza sartu ere, ez geotano janberdi hauta, Vale. Sartu ere mingaina. Ah, perfecto. Mingaina hau, Epa. zire mingaina, Nik aprobetxatzeko bakizu. Vale. Bueno, hau ingo deuna da, behitu, sei txura geratu duan. Baina emateuna beti birrintzeanian pixka txurituitea. Baina gero, azkenengo pasa emate junian bertatikan berrio bere ikutu hartzen. Bueno, hainbeste triskantzazioan azkenian ondo, atea zaigula, ezta? Nik uste baietz, ez? Erraz. Txiragarra dauke. Bueno, ingo deuna da, hau goxatu. Bueno, eta ze, abeste ikusi etorrekarri zuela gitarra paria, ahotza hementxe dakau, ikusi etor beste kide bat etorri dala, gu irrikitan gaude Hoi ja jatea entzuteko. etorri da, Hoi jatea etorri da, Hombre. ez duin berrez erre? Bilo dakit. bakarrik ibiliko zate? Bai. O irurok? Hirurok. Vale, oi, jana irabazi merdik, lagun. Hombre. Aitu? Vale, ba. Bueno, konpota listo dakau.
Hor emango zu bi goiara, eta mingainakin lagundure, bai, vale. danan naztu mingainakin hor. Vale. Mingaina mindakak. Vale. Naztu hor, abertzen musko testura gatzean, eta hemen txegelituko naiz ni. Hauen musika itegoen bitartian, bolatxo jepregitzen, eta gixagoa egin dadakau, eta konpota ere, bai. Bitu zeitxura. Maizu honekin. Ba, besteik gabe, zea bestuko zue, bikote. Ba, kantauko deu, eta joko deu, gure azkeneko, azkena ez, baino... Hirugarren singela, Atea diskoa genuen aurreko, ja. azkeneko singela, Bai. abendua deitzen dana, guretzako berezi edan hori Davidekin grabatu genulako, eta hoixen, jarriko deu martxan gaur. Ba, esan dakua. Haune, ikusten nahiko piguna dola. Igual txitxirio irin pixak gehiago botako jo bolatxo kondo diteko. Zuek antolatzen zaten bitartean ni bolatxo kingo ditut, berregitzen hasiko naiz, eta irrekitan gauden zuteko. Ados? Oso ondo. Nya. Bueno, lagunak, hemen gaude, esan bezala, bolatxoak egin ditugu hemen, prestatu dian bitartian, Alex hemen dakau, jatea bakarrik ez dela etorri, eta irugote, nahi zuen ian, zai gaude. Hande goizada eta jada berandu, nahi duzu nazitze egin dezakegu. Ezin da ezer konpondu, eta ezin da ezer konpondu. Bitan zatitu urteak galdu ditu, eskua jarri hotza gola sentitu. Zer ez aitzultzen, eta ez dakit nola lotu. Itzalak hartu berriro argia, eta orain ez dago ezer utzi nuen tokia. Gauaren bidaia guztiek, ametxe eta mamuek, beti uzten naute oearen oinetan. Itzalak hartu du berriro argia. Zamaituko data nola jakingo du, nun babestuko naiz minik hartuko ez badu, zeri eutxi zenbat aldiz. Hasi naiz alperrik, egunaren amaieran konturatu naiz, agian enuen aldaketarik behar, soilik behar zintudan zu kristalaren bestaldetik ahopeka entzun. Urte berririk ez da, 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 ez da, ez da. Hogeita hamaika hau bukada dira, momentu batez ez etorri bila, eta itzalak hartu du berriro argia. Orain ez dago ezer utzi nuen tokia. Itzalak hartu du berriro argia. Abendua urtearen erdia, urte berririk ez da, urte berririk ez da behar, urte berririk ez da, urte berririk ez da. La, ze goxua.
Irugote, sorionak, beste, bi zein falta dira hemen. Baten bat falta da, Zuka beste ugari dituna falta. Bai, Onda. Bueno, ikusi ez eze bolatxo xelebergata ezaigun, konpotak ze itxura hartu dun, hemen txedakau. Oreina ere gixatua, eta hemen beti bezala, nola ez dut izango, aita beti izatit, ez aiaztu peresilakin, honek asko eman ziguketa. Vale, hemen dakat peresiltxua, hemen jarriko dugu belartxua, eta hemen dakau, elkarrekin nindeun platerra, Alexek eta Dano jateko, Haupa ekipo. Bueno, zorionak, placer bat zuekin hemen egotia, eta egia ze gauza goxua besten dezu, Ai, ama. Bueno, eta hemen dikan, azkenengo deialdi eiteko, bueno, sare sozialetan zeuru, bestela nun ibiliko zeateia. Ba, urrengo kontzertua 17an, azaroak 17, Iruñan, zentralaretoan, 18an Jimillazen, eta 24an Bilbon. Eta gero ja, abenduan Donostin, da. Zakazu eskuzaikan galtzeko. Batien ez bada, bestian azaldu, bale? Bueno, goxatu eta goxatu arazi. Ados? Mi esker. Guantxe gelditzea hemen, gaur egun ikusi, eta goreina jate. Agur lagunak.